Arluxetistegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza, zipristin izena, batez ere pluralean erabiltzen da. Likido batetik bertara zerbait botatzen denean edo zerbaiten kontra jotzen duenean ateratzen den tanta. Tanta horrek beste zerbaiten gainean uzten duen arrastoa. Uzeiren sinonimoen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoak topatu ditugu zipristin hitzarentzat. Ziliporta, zirta. Hainbat hiztegitara jo dugu beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Fernando Morilloren Hortzadarra sutan nobelatik pasarte bat hartu dugu gaurkaitza testuinguruan kokatzeko. Kanpoan zerua bitan zatikatu zen eta eurijasa izugarria askatu zuen, euritantek zipristinak bota zituzten leihortzetik barrura.